hainbat eta hainbat irakasle titulu gabeak herrigintzaren indartze horretan sortu ziren euren eguneroko lanak, euren konpromiso normalak edo hartutako naturalak utzi eta euskalgintzaren eta ikastolen mesederako irakaskuntzan sartu ziren, naiz eta magisteritza ez eukin eginda, konpromiso militante moduan ikusten donik. Et horietako bat, ni izan nintzen. 1978an ni enpresa batetan administrari moduan lanean ningoen. Otxandio 3 urtetan irakasle bila ibili zen eta topatu ezinik, leku askotan, herri askotan zeuden, irakaslea topatu ezinik, ze euskeraz zekiten irakasle titulatuak ez zeuden. Eta zeudenean batzuk bildurra zeukaten euskeraren konpromisoan implikatzeko. Eta kosta egiten zen, andereinoak edo irakasleak euskaldunak topatzea. Eta horren aurrean, gogoratzen dut, Bittor Kapanaga, etorri zitzaidan mesedez eskatzera, Otxandioko ikastolara joateko andereinu moduan. Ni banaukan Euskaltzaindiak emondako euskeraz erakusteko titulu bat. Baina magisteritza egin gabe. Administraritzan nik egin naukan komertzio eta kontabilidadeko ikasketak, baina ez irakaskuntzarako. Ohitura bai banaukan herrigintza munduan umen taldeekin eta mobitzeko eta halako konpromisoen inguruan ibilitakoa nintzen. Baina irakaskuntzan ez, eta orduan prestaketa moduan. Egia da ikastoletako ikastaro batzuetara eta joan da nengoela, nahiz eta ikastoletan sartu ez, baina sortzaile moduan eta joan da nengoela, gogoratzen du matematikako ikastaro batzuk eginda nituela. Zornotzan ikastola, horregaitik izaten dizu Durangoko ikastola 77koa edo 6koa izan daitekenaz. 6koa izan daitekenaz. Baina 6koa balitz aurten egin beharko nukute 50. urte horrena. Hori da. Eta nik uste du 7koa izango. Izan daike. Baina nik gogoratzen dut, nik ikastolan sartu orduko eta papeleran nengoela administrari lanetan, nik eta Zornotzako ikastola dago horre, ere, urrekoa. Zornotzako ikastolan eginda nagoela ikastaro batzuk, matematikakoak, ikastolan mogimenduak antolatuta. Eta gero konpromisoa hartu nuela Otxandiora joateko, eta egin dituen hilabeteko praktikak, Miren Artetxerekin, Kurutziagako lonjan ikastola sortu berria zen, lonja bakarra.